pasatzen da gauza bat, ez da, batez behemen kantauri itxuran, ez da, hemen partean, ez da. Gure harrekak laburrak dira. Laburrak dira eta aldapa hundikoak. Horretik errekea adin dator, Bueno, da hor errotak bataristan ostean oso gurre goten zidean, oso gurre. Zaten erako nire neurtuta daukat, zen horiko goiko errekar baten, ba, kilometro bi eskasko errekan, ba, lau errota egon dire. Lau errota. Ba, gaur, bentajarik egon dira, bekoak eukan, segitik, goikoak hartze bezan urak, jote ban, soteta banean, deko askotan etxoten egote zen goikoak non soltau, non zazi egioten, ose, etorri egiten zen, berak erabilita gure, eta bere depozituan beteri bauan bat gehiago beteten zen, edo utzi bauan bete egiten zen. Horregitik bekoa beti egote zen goikoaren itxaroten, non ze egioten hasiko, ez da.